Kaixo! Venga, zingo gara. Gregorio eta Santi! Aste honetan, topera etorri dira gure lehiakideak. Abdominalak. Prozesioa. Buda. Judo. Gertu gabiltza, Argazki... Box lehian egiten. Gehiagi behar bada. Ez. Lasaitu pixka bat, Hey, I just met you. This is Grace. Zeitz eskutatu dugu, Carly Rae Zeitz esan du Jepsenen Xanti. kantuan. Entzun. Nola Peru? Zehitz ezkutatu dugu Peru. Entzun. Dakizuenez, mi luze martxa asko duen saioa da. Eroiak. Gora. Hori dela eta, aste honetan eroglifikoetarako kantua pentsatzen hasi gara. Behar du kantie. Eroglifikoen kantua Bai, ere. bizi. Eroglifiko naiz. Zuek eskatu eta guk emon. Ea horrela, zorte pixka bat gehiago duten. Berritu egin dute. Farola. Fardela. Berritu egin dute fa? Favela. Ez. Fasukaldaria. Fazala. Agur!